Jesus, zeiten. Txiki. Zazpi urtetan doiteko. Arto mentzen, eta nintzen ginen, eta eskola bai, ne pixkat bina, zan karrikero bada, barra joan, oiatzunek, zazpi barra jodazki, eta barra joan baxin bazen, maestrago, maizu bata. Maestra itxian zaten honek. Arreba, akusten. Zazpi urteto bartik utza. Pintxe. Ikatzeiten genuen. Ikatzeiten etzen ginen. Gero handi gabian itxea tortzen izan mon, arreba zai. Eskola akusteko. Oso dibendi, ez zerti, orduan kaletarak ez zuten iten, gu egiten genuna, motek eskortetik harta jorratu eta hartu ereni eta hori goiatzen iten. Kalekuan. Gu bai baserrik gu dena, gau gana huak, mazkatu, o jana ilegin, o dena hori gu ezate genuen. Zeite genuen, lana. Oaingo gaztiak egiten dien, parranda hongo dien, gu lanien. Gu, goizin totzekin, hola pixka, 12 urteetan tegorti aurre eta goizi 6 umeza oiarzuna. Neuta da. Baserritarrak eginak, 6 umeza eta mezen zun eta itxea junta. Behin jana egin eta hola bitze ginen, eskondu arte. Bazian, txiki erdi. Hemen aldina zen txiki erdi, eta gero altzi berren bai. Altzi berren bai. Altzi berren jende asko izaten zen. Tortzen zen lez, otik arzti, erretik erranetik, jende asko. Ligatu, nola esango zen nuke? Bai, askotan, motantzin baserrira igun, motantzin, hauzokuak eta hola, eta neskata, eta gero handik igual, handik hon neskai launtzero hola ligatzen ginen. Gainekun, oan bezala ez, oan dena ligatzen da. Ordu neskak ino maite bile berazun, neska batei launtzera joni bat mazun, urrutira da, motantzin jan. Hauntzien ondo, neskan onduan, gero bakarrik, lontzin ukerro zaten zen, Jesus, gu gazte egin jala, Guezarra eta Eliza, meza eta honga bez, eta pentsature, goizin bost eta haik doazen, goizin seitako... Ordu atako iti zuten, usinin. Bai. Ordu mezik entzun gabe, pentsature, oan bai, oan Eliza hando, baina... Leno, tabana, oin asko gehiago, bertan karriken bi, presion dut zitxo, gio, goizin txiki, azai eta lepo. Hor bertan asko. Bai, asko eta... Horta, meni... Hoi dena itxiretion. Zeitzen du, men, guruzenet bor jaro zaten dutena, kaldorso. Eta gero bestia ergoinen bada, zer, putxeiro horosaten dutena, ez baitzia. Tolare. Tolare, hoi aspaldiku. Tolare, eta bigalde hor. Hoi txege. Hoi aspaldiku, hoi zarra dio. Hoi noita marrotetik aurreko goi. Haigitxen guen. Baina gaineko suministru eta egosten zen, oiatzun dik egosten zen. Orduan denda, bat hemen besti hor, denda asko zaten zen hor. Eta bainez. Gue gazte demo jotek nigu errentira, ama eginta. Ola, ola asko goazei baldimazin, alditu baldimazin saltzeko, han plaza hon errentaren saldu, eta itxea arraipiska garriro. Zeran, garra ondo duen, ogilean etzen hemen izaten, eta zeran, zen, goizuta. Naizarri urte zarro da, eta goizuta hon, harratxin eta kontrabandun, oile garri. Gero pixka muitu zen hemen, oiatzunen jende asko da bila zen gabin kontrabandun, paketek da gantzetik. Eta hor du jendia pixka animatu eta sos bat zuen eta guzti izaten, eta bat tobesti izaten zen hor dune, barsarri bat ino, gaiztuak txibat omatu barazen imatu jo gainigun, tankide. Bai. Honea asko tortzen zen. Oiartzuna zer dago asko tortzen zin honea, egune pasatzea eta bakizu mendile dozte eta mendilek ikustera tortzen zin, jendi egina. Oain, turismoa mengua alde egiten du. Oain jaiari ulateko ia, mendigul goizu eta ulateko ia, den oinez, ateko dira. Nio demotien honea gehiago tortzen zen, oiartzunea. Oain minio. Oain, iten dira mendigaten, agostun. Agostun. Oso dipente, gaurko egunen oso dipente. Nematen izaten zen, zain dugu, gu bezaleko izaten zen, zarbate beha fiesta hartzen jostat, batzu gaitzko oran, besti korrikia, besti sokatiren, besti izan, oan dena ia kanpotik hartzen da honean, zer. Dena, iria postuak eta dena ia kanpotik hartzen da. Hola, lehen izaten zen, utxa libre ere bai, bozeune bai, oin dela, zen, ez hizkuntza. Oain da gaun hau? Euskaldu, Kastilio ikan. Eta gabe izautu, nuen niko jartzen. Oiartzen, Kastilio asko etxatzen.
oi hartzu horrek geina. Oan, Euskara batu gero berrete hau, egiten da gaztiak asko egiten da. Baina, lengua, goera dugu dena, lengua Euskara. Meza Euskaraz oi hartzunen. Beti Euskara sumatu da. Bazin sortzi betzia paisa, oin bagarra hori, sortzi betzia paisa. Dan Euskaraz. Hemen oi hartzunen leheno municipal bat izaten zen, eta behi izaten zen kartel hori ditzen zen. Hain bat, oino guia, 10 bat. Erreina ikigarri handitu du. Odena zera izin leheno. Nik jendia, oi hartzango jendia leheno, dani izautzen dut. Oan, ja ez dut, ez erdia, ez da laudenik ez dut izautzen Zer zetik. gaude ez da gutxi. Hori oi hartzan gu data. Ez hemen ez da pikik, ez hemen, los terrentila, ez resaka inonen, gu ez dugu ino ginen hemen piki izaten. Bueno, oi handigune etorri dugu, oi horre etorri dugu, txakuna. Beti laun. Handa jatorra. Ez da, pamparra egitorra ez nago, jante humilia. Tarti maia egatzen. Hau nire jakiko, Bai.